Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zugan itxaroten dutenen indarra, entzunarren gure eskariak, eta gizakia ahula denez, eta zugabe ezer egin ez dezakenez, iguzu zure graziaren laguntza, zure mandamentuak gorde eta gure ekintzez, eta irrikaz zuri atsegin eman ahal izateko. Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregeen liburutik. Jaunak haize zurrunbiloan eraman zuen Elias zerura. Ona nola gertatu zen. Elias eta Eliseo Gilgaldik abiatu ziren, eta Jerikora iritsi zirenean, Eliasek esan zion Eliseori: gelditu hemen, jaunak ni Jordan ibaira bialtzen nau, baina Eliseok erantzun: ala jainkoa eta ala zu, ez zaitut bakarrik utziko. Eta biak elkarrekin joan ziren. Profeta taldeko 50 lagun ere joan ziren, eta urruntxoago gelditu ziren Jordanen aurrez aurre. Elias eta Eliseo berriz Jordan baztarrean gelditu ziren. Orduan Eliasek bere soingaineko hartu, jaso eta ura jo zuen berarekin. Urak bi aldetara baztertu ziren, eta biak lehorretik igaro ziren. Beste aldera heldu zirenean, Eliasek esan zion Eliseori: esaidazu zer nahi duzu nik zure alde egitea. Jaunak zure ondotik eraman nazan lehen baino lehen. Eliseok erantzun zion: pasatu daitezela nigana zure profeta espirituaren bi eren. Eliasek berriro: gauza zaila eskatzen duzu, hala ere jaunak zure ondotik eramango nauenean ikusten banauzu, izango dezu, bestela ez. Biak bidean aurrera hizketan zihoazela, suzko zaldiek zeramaten suzko gurdi batek bereizi egin zituen bata bestearengandik, eta Eliasek zerura igo eta haize zurrunbiloak eraman zuen. Eliseok ikusten zuen eta oihu egiten zion: ene aita, Israelen zaintzaile indartsua. Gero ez zuen gehiago ikusi. Orduan Eliseok bere jantziak hartu eta 2 zati egin zituen. Gero Eliasi soinetik erori zitzaion soingainekoa jaso, Jordanera bihurtu eta ibai ondoan gelditu zen. Ondoren Eliasi jausitako soingainekoa hartu eta urak jo zituenarekin esanez: non da orain jauna Eliasen jainkoa? Jo zituen urak eta bi aldetara baztertu ziren, eta bera beste aldera igaro zen. Jaunak esana: eskerrak zuri jauna. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zure leialtasuna diraziko gizaldiz gizaldi. Esana bai duzu maitasuna betiko dut eraiki. Zure leialtasura zerura duzu sendo erazi. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zien bere ikasleei: begira gero, ez egin zuen ekintza onak jende aurrean ikus zaitzaten, baizik eta ez duzue
baino ez duzue zeruetan dagoen aitaren saririk izango. Limosna ematean beraz, ez ibili aurretik turuta jotzen, itxurazaleak sinagogetan eta kaleetan ibiltzen diren bezala. Jendeak txalotu ditzan. Egia esan, hoiek jaso dute bere saria. Zuk limosna ematean ordea, ez dezala jakin zure ezkerrak zer egiten duen eskuinak. Horrela, zure limosna ezkutuan geldituko da, eta ezkutuan ere ikusten duen zure aitak emango dizu ordaina. Otoitz egitean ez egin itxurazaleek bezala, hoiek sinagogetan eta plaza ertzetan zutik otoitz egitea maite dute eta jendeak ikusi ditzan. Egia esan, hoiek jaso dute bere saria. Zu, ordea, otoitz egitean, sar zaitez zure gelan, itxi atea, eta egin zaiozu otoitz ezkutuan dagoen zure aitari, eta izkutuan ere ikusten duen zure aitak emango dizu ordaina. Barau egitean ez agertu kopetilun itxurazaleak bezala, aurpegia itxustu egiten dute eta barau egiten ari direla jendeari agertzeko. Egia esan, hoiek jaso dute bere saria. Zuk ordea, barau egitean, igurtzi zure burua usai gozoz, eta garbitu aurpegia, jendeak ez, ezkutuan dagoen zure aitak baizik ikus dezan zure baraua, eta izkutuan ere ikusten duen zure aitak emango dizu ordaina. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusek, eta askotan evangelioan hitz egiten digu hontaz, ez zuen itxurakeria bat ere estimatzen. Hau da, halako itxurakeriak egin nahi izatea, besteek txalotzea, besteek gu hobeak bagina bezala, edo oso onak bagina bezala, edo konsideratu gaitzatela, eta Jesusek behintzat guk ez dugu holakorik bilatu behar. Horregatik Jesusek itxurazalekeri hori ez du estimatzen, baizik eta autentizidadea, barrenean dagoena. Eta evangelioan halako mentalidade berri bat ekarri nahi digu. Garai hartan, halako itxurazalekeriak bazeuden, haundiak gainera, batez ere farisearrengan eta garai hartan gizartean ongi ikusiak ziren pertsonengan, baina ez dugu pentsatu behar bakarra orain dela 2000 urteko kontu bat denik, baizik eta gizakiak barrenean dauzkagun jarrerak dira. Eta Jesusen evangelio honek 2000 urte pasatuta ez du gaurkotasunik galdu. Sekulan ez, Jesusen hitzak beti erekoak baitira, eta gainera beti bizirik daude, horregatik garai guztietarako eta leku guztietarako berdin balio dute, baina guk entzutean ere ohartzen gera guretzako oso aproposak direla. Eta Jesusek nahi du kristauok halako jarrera berezi batzuk eukitzen saia gaitezela. Berak evangelioan ekarri digun mentalidade berri honetan murgilduta bezala. Eta bat da, esaten digu, garai hartan limosna ematean, berri xamar izan duzan alargun behartsuaren evangelio hura, jendeak sekuleko zaratak eta zalapartak egiten zituen, denek ikus zezaten zeinen onak ziren. Eta Jesusek ez du guk hori bilatzea nahi. Esaten du, zuk limosna egiten balin badezu besteek txalotu eta zeinen ona zeran ikus dezaten, horregia bere meritua galtzen du jangoikoaren begietan, zure ordaina mundu hontan jaso dezu. Edota otoitz egitean gauza bera, ez besteek ikus dezaten zeinen ona naizen da, ez. Edo barau egitean, garai hartan ohitura zuten, zakukiz jantzi, hautse, hiletan jarri, arpegia desitxuratu, denek jakin zezaten barau egiten ari zirela. Eta askotan egiten bazuten, jendek aipatzezun ze pertsona ona, edo ze pertsona austeroa, baina Jesusek ez du, besteek zertan jakiten ibili beharrik izan dezagula. Jesusek holakorik ez du nahi. Horregatik, esaten du limosna ematean, ez dezala jakin ezkerreko eskuak eskuinekoak egiten duena. Eta barau egitean arpegia txukundu eta perfumea jarri buruan eta dotore atea zaitez, poz-pozik inor ohartu ez dadin, eta izkutuan ikusten duen zure aitak berak
benetan sarituko zaitu. Horregatik, bilatu behar du pertsonak barrengo intentzioa, eta ez bakarrik kanpoko itxura. Oain, ez dugu entenditu behar, evangelio hau, lotxatan ibili beharko baginu bezala. Esan genezake, bi mutur egon daitezke, konsiderazioetan bat izango litzateke, gauzak egitea besteek ikusi eta txalotu gaitzaten, gure arrokeria eta gure sobarbia eta gure handikeri guzti horiek indartzeko bezala. Baina beste muturrean egongo litzateke gauza onak egiteaz lotxatzea. Eta hori ere ez du nahi Jesusek, hori ere beste lekutan aurki dezakegu. Hau da, ez gaitezke lotxatu, kristauak gerala agertzeaz, edo elizara joateaz, edo otoitz egiteaz, edo maila bedeinkatzeaz, edo gurutze bat eukitzeaz, ez gera lotxatu behar. Oain ez dugu egin behar, bestek txalotu gaitzaten. Hori egia da, testu inguruaren arabera, ze girotan gauden, batzutan izan daiteke jendeak txalotu eta esateko zeinen pertsona ona den, eta orduan ez dugu ibili behar alako handikeritan bezala, eta itxurak eritan, eta bestek ikustezaten, baina bestetan gerta daiteke kasik kontrakoa ere, segun ze girotan gauden, kasik parregitea edo behintzat zer berezia bezala ezartzea. Orduan, edozein kasutan saiatu beharra daukagu, Jesusek nahi du, eta honekin bukatuko dut, guk gauzak bihotzetik egin ditzagula. Ez itxuraz, ez alde batera eta ez bestera. Horregatik diot, bai, halako ekintza onak egitea, bakar-bakarra besteek ikus ditzaten, halako alardea bezala eginez, egitea gaizki dago. Baina baita ere, gauza onak egiteaz lotxatzea ez dago ere ongi. Eskatzen diogu bada, Jesusi eman dezaigula, berak zeuken poztasuna, naturalidadea, maitasuna, eta jende arteko halako bizipoza transmititzeko doai paregabea. Eta gure eskariak egingo ditugu, gaurko meza honetan, gogoan izango ditugu gaixori dauden pertsona guztiak. Gaixori daudenak, bai koronavirusarekin edo beste edozein gaitza sufritzen ari diren guztiak. Jangoikoak indarra eman dezaien, jangoikoak osasuna eman dezaien. Baitere gure hildakoak gogoan hartuko ditugu, gaurkoan bereziki Arruitzen hildan Ramoni Azpiroz jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Hartu aita zerukoa, jainko jaun betikoa, ona hartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Senideok egin dezagun otoitz, guztiok batean eliza osoaren oparian, jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Zuk eman diguzu jauna, orain eskaini dizkizugun doai hauen bitartez, zure gorputza guretzako janari, eta sakramentu honen bidez gure espiritua ere indartzen diguzu. Iguzu zure ontasunean, zure doai hauen poza eta laguntza beti izan dezagula Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen egokida, bai eta zuzen non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezerezduz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta hitza goresten ditugu bihotz batez kantari.
Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena. Zeru ta lurrek goresten dute, goresten zure ahalmena. Osanna zuri zeru goietan, osanna ta goralpena. Bede inkatua orain ta beti, gure gana datorrena. Osanna zuri zeru goietan, osanna ta goralpena. Bede inkatua orain ta beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, hogeita ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guztu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guztu pakea gure egunotan, zure rukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesukristo gure jaunazuk, esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotzazuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna.
Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu bakea. Hona hemen, jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Zure misterioen komunio honek jauna, zurekiko batasuna adieraziz, Elizaren batasuna ere gauzatu dezala Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Berinka zaitzatela, jainko guzialdunak aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. O bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena, Jesus onaren bihotzona, erruki zaitez gutaz jauna, erruki zaitez gutaz jauna, zaude amorez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik gurutz iltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua.